beste benere ikusten dugu nola legeak berak eta gero legea interpretatzeko funtzionari bakar baten nahiak nola zapustu dezaken urtetako lana. Eta euskarak badu egora larria orokorrean Euskal Herri osoan areago iparraldean eta behingoz bada sasoia errebendikatzeko eta eskatzeko legeak estatus politiko onartua edo euskarak estatus politiko eta legal onartu izan dadin iparraldean eta errekonozitua legalki ez ibiltzeko bakarrik euskaldunen eta euskaltzalen borondateren arabera eraikitzen euskarazko irakaskuntza gure seme-alabentzat eta gazteentzat, baizik eta modu egonkortu eta modu serio batean babestu, behingoz eta bermatu euskarazko irakaskuntza egin daitekeela Euskal Herri osoan eta bereziki iparraldean.